Egun on guzti hori eta egu berri on. Aurrenik irakurriko dut gaurko mezaren intentzioak. Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nibes Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubia, Antonio Urzelai, Aldalur, Mari Carmen Azkoitia, Arano, Ignacio Eguibar, Brígida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Uzin, Manuel Azpiazu eta emazte Nati Larreñaga, Mauricio Aginagalde eta emazte Estefani Gogorza, Maria Asunta Aginagalde, Juan Azpiazu eta emazte Ana Maria Aginagalde, Víctor Larreñaga eta emazte Rosa Mari Alcibar, Patxi Garate, Guillermo Aldalur, Abauntz Arregi Zendian hildakoak, Juanita Iraeta, Jose Azkoitia, Maria Jesus Zubizarreta, Jauregi Epelde Zendian hildakoak, Kabue Jauregi Zendian hildakoak, Jose Izagerre emazte Agustina eta seme Juan Inazio, Dionisio eta Margarita Errasti, Esperanza Carrera, Marcos Arambarri emazte Conchita Artetxe eta seme Jesus, Jose Mari Kortabarria eta bere emazte Eusebi Lizaun. Eta nola ez, bakoitza dituen maite hildako guztiak ere dan hemen izango dira. Ume samur bezala agertzen zaigu Mariaren semeak, Jangoikoaren aurpegi maitekorra erakusten digu. Gure historian lagun izatera etorri da. Gutariko bakoitzaren jainkoak lortu duela gurekin eta gu bezala bizitzea. Prestatu dezagun bihotza. Hasiera eman dezagun bada ospakizunari abezuaz kanta dezagun. Jesus jaioa eta kanta aleluia. Kanta dezagun dano hau degun alaia. Jesus jaioa eta kanta aleluia. Kanta ezagun dano aldegun alaia. Jesus jaioa eta kanta aleluia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaun eta aitaren eta santuekin Eta zure espirituarekin. Egu berta, egun postan. Jesus izan da historiaren gertak. Beraz, hori urtero oroitzen dugu. Jaio zen. Eta begiratzen badiogu, beraren gana hurbiltzen gera, bera ere guregan jaiotzen da. Gaur ospakizun hontan. Beraz, benetan egu berri hon.
Eta hasiera emango diogu Eukaristiari, aintza zeruetan abestuz. Aintza zerua, aintza zerua, aintza zerua, onari, eta bakea, lurrean gizonari, eta bakea, lurrean gizonari. Aintza zerua, aintza zerua, aintza zerua, onari, eta bakea, lurrean gizonari, eta bakea, lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz. Hauna, era miragarrian moldatu dezu giza duintasuna. Eta era miragarriagoan eraberritu. Egizu gizatasunean gurekin bat egin duen zure semeak, bat egin gaitzala berekin jainkotasunean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkota errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Bai ederrak direla mendigainetan, bakea hotz egiten duen mezulariaren oinak. Berri ona zabaltzen eta zabalmena iragartzen dabilelarenak. Zioni, gure jainkoa erregea da, esaten dionarenak. Entzun, zure zantzaileak oiukari dira, irrintzika, guztiak batera, aurrez aurre ikusten bai dute jauna, berriro Ziona datorrela. Ekin kantari, guztiok batera, Jerusalengo horma zahar eroriok, poztu bai du jaunak bere herria. Ozi du, bezoz eta Ikusi dute lur mugadele, gure jainkoa handiko garaipena.
ikusi duten lur mugadenek, gure jainkoa handiko garaipena. Ebertarrei egindako epistolatik. Askotan, eta era askotara, hitz egin zien Jaungoikoak profeten bidez, aspalditik gure arbasoei. Eta azkenak diren egun hauetan, semearen bidez hitz egin digu. Seme hau egin zuen gauza guztien oinordeko, eta beraren bidez egin zuen mundua ere. Bera da, aitaren aintzaren argi dizdiratsu eta haren izatearen iduri. Berak eusten die gauza guztiei bere hitz indartsuz. Eta pekatuen garbikuntza egin ondoren, guztiaren eskuin gorako izan duen eta haiek baino gorago jarria. Izan ere, zein aingeruri esan dio inoiz, nere seme zerazu nik zaitut gaur zuzortu? Eta beste behin, aita izango nau harek ni, eta ura seme izango dut nik? Eta beste behin, bere semea munduan sartzerakoan honela dio, gur bezate bera Jaungoikoaren aingeru guztiek. Jaunak esana. Aleluia. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza Jaungoikoarekin zen eta Jaungoikoa zen hitza. Hitz hau hasieran Jaungoikoarekin zen. Dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ere ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizakien argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizaki oro argitzen duen benetako argia. Munduan zegoen, eta munduaren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bere tarra etorri zen eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz. Jaungoikoaren seme alaba izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizakien nahieratik ere.
Jaungoikoaren gandik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geurok ikusi dugu haren aintza. Aitaren seme bakarrari dagokion aintza. Graziaz eta egiaz betea. Aunak esana. Eskerrak zuri. Eta geu ikusi haren aintza. Evangelariak da entzun teksto hori, bere evangelioaren hasieran, hainbat aldiz errepikatzen duen gauza da. Gure begiak ikusi dute, gure belarriak entzun dute, gure eskuek ikutu dute. Eta horrekin esaten ari dira, Jesusen jaiotza gertakizun historiko bada. Jaio zen, gertakizun historiko bada. Bere jaiotza eta bere bizitza. Horregatik hainbeste aldiz, baino gehiago, hori ez da sekula. Horren beste aldiz Amanek esaten du, ez geuk ikusi dugu, guk ikutu dugu, guk entzun dugu, beraz, hau esaten dizuegu. Eta hori ala dela, Isaias profetarenean irakurri dugu gauz, ederra, ez da. Ekin kantari Israelgo horma zahar eroriak. Abendu aldian ibili gera, ez da. Itxaropenean erromez. Hori askotan hori gertatzen zaigu, itxaropenare erori egiten zaigula. Gu ere horma zahar eroriak. Eta, ospakizuna, fedearen ospakizuna, hortara dator, ez da. Benetan, hau da, fededunok, gure bihotzean dugun kabitu ezineko poza. Gure poza, zan nahi du horrek, kabitu ezineko poza, bakoitza daki, ze poza duen barruan, ez da. Zuzengan sinisteak, ematen duen poza da. Baina, gure barruan kabitu ezinekoa da. Gure poza, gu baino haundigoa da, zan nahi du, ez da. Eta hain haundia, Jaungoikoarena da. Hitza Jaungoikoaren gan zegoen. Bat aldiz esan zaigun. Azkenian hitza haragi egin zen. Jaungoikoarena da, ez da gurea, gu baino haundigoa da, beraz, onartu zuten guztiei hori bai. Jaungoikoaren seme alaba izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Horregatik bai, munduaren aurrean, ez da. Bat aldiz esan da, evangelio hontan ere, ematen du gaurkoa dala, ez da. Ilunpeak ez zuten onartu. Beren artera etorri izan da, ez zuten onartu, errepikatzen da, gaur errepikatzen da. Ez da. Guk esan behar dugu, gure poza, Jesusengan sinistea da. Jesuseri otoi beharko genio. Ez da, egu zorientzen diogun basta beteari, zederradan hori. Baina Jesuseri berari esan hori, ez da. Jesus jauna, zuzera gure poza. Gugan aurkitu dugu itxaropenaren arrazoia. Dena iluntzen zaigunean, zuzera, nunpetan argi egiten diguna. Zugan dago gure bizia, zugabe ezer ez gera. Hauna, sinismen ezak inguratuak zauritzen gaituzte, zauritzen dutegun mundua. Jo badakigu, zugan dagoela gure pakea. Munduak ez zaitu ezagutu, ez zaitu ulertu. Nola ulertu, bestela, hainbaten bihotz gogorrak, munduari horrenbeste kalte egiten dutenen bihotz gogorrak. Zorion zuak, zugan, Jesus, beste mundu baten hasiera
ikusi dutenak. Isaias profetak ze hitz ederrak esan ditu, bai ederrak direla, mendi gainetan, albistariaren oinak, bakea aldarrikatzen du, zorionaren berri ona ematen eta salbamena iragartzen duenaren oinak. Egia, ez da. Hori da, bai direla zorionekoak oinoi, gerra eta armak Espainian eta gure artean jarri zuen bizilekoa. Itxaropenean erromez gera, eta horrek esan nahi du, bizi gerala, zuzen itxaropena, bihotzean dugula. Horregatik, benetan, bata besteari esaten diogu, egu berri on. Hala izalde dira. Zuti jarririk, egin dezagun geure fede aitormena. Egin dezagun, otoitz, erditzagun, angoikoaren eskuetan gure beharrak. Ereizaren alde. Mariak bezala, jainkoaren salbamen asmoa aspergabe, bere barruan hausnar dezan, eta fededun guztiok, belengo hartzainak bezala, Jesusen jaiotzaren berri ona zabaltzeko gogoa senti dezagun. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gizon emakume guztia, eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure gizartean era batera edo bestera sufritzen dutenen alde. Jaunaren maitasuna eta gure elkartasuna batez ere eguberri aldi honetan izan ditzaten. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure
gizon emakumeentzat itxaropen eta pake ezaugarri izan gaitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskari. Ala zen onartu jauna. Hau baita, izakiak zuri eskain diezak dukeen gorespenik bikainena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza jaunak dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun nahi tabetikuk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jainko agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik aingeru eta goiaingeruekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, iren guztien jainko jauna, zerulurra beterik dauzka, zure so
Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk eguzki alde batetik besteraino opari garbia eskaindakizun. Zeure espirituaren indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi ardo hauek. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugun ezkero. Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu, eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, bekatuak barkatzeko isko dena. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza legua aitortze, zu jauna etorri Horregatik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria, eta hilen artetik piztea, eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten degula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, opari bizi eta santu hau. Begira, jauna, zeure elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan, zurekin paketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Egizu, jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatsua, angoikoaren ama beti birginarekin, haren senar Jose santuarekin, zure apostolo eta martiri santuekin. Badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango degula, nola eta beti. Zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna mundu guztientzake eta zeure Eliza. Zure zerbitzari Francisco, gure aita santua. Fernando gure gotzaia. Eta zurea dezun herri osoa.
entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu dezun familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zure gana, mundu zabalean banaturik dabiltzan zure seinalaba. Eta hildako gure senideak, gaur hemen oroitzen ditugunak Eukaristia hasieran aipatutakoak, eta baita ere gure bihotzean ditugunak. Harritzazu bihotz zeure zego, haiekin batean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraitu, hildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beti zure izena. Etor beti zure reinua, egin beti zure naia, zerua ezera lurrean ere, emaiguz tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen, Jesus jauna, hitza haragi egina gure artean gelditua Eukaristian, zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez nahi Señor zuen etxean sartzeko, baina ez hitz bat eta sendatuko naiz.
Otoitz. Jaun errukitsua, gaur jaio den munduaren salbatzaileak, Jainkoaren seme-alaba bihurtzen gaituen bezala, egin gaitzala inezkorrere. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oharrak, abenduak 29 bitartean, bidezko merkataritzako denda irekita egongo da. Portaleburu erakustokian, goizeko 10:00-tik 12:00 eta arratsaldean 5:00-tik 7:00 Ostiralean hilako eta 7 eta arratsaldeko 7:00 otoitz itxila izango dugu hemen parrokian. Bakearen aldeko otoitz eta urtea esker otoitz hemen eta arratsaldeko 7:00 Donosti Ereski Gregoriano Abesbatzaren konzertua izango dugu. Merezi du.
entzutea. Eta apaizaren bedenkapen nagusia hartu aurretik, koruak Mesias sarritan abestuko dugu. Bitartean guk entzun eta goza dezagun.
Zutik. Ez dugu Jesus aurraren irudia, jarrita da hor, baina muin ematen ez dugu ematen, badakizute. Utsadura diela, ez diela. Horren ordez, nik gonbite egiten dizuet, jaiotza kontemplatzea. Lan asko egin urte santua atzo eman genion hasiera, eta santua, Roman. Urte guztira. Jaiotzak, beraz, hori horren Jesus irudiaren muin ematearen ordez egin dezakegu. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jangoikoa guztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean, Eskerra